Zurine Zelaia naiz, arkitekta eta paisajista, eta Zelaia arkitektura más paisajen egiten dut lan Vitoria Gasteizen. Nik uste dut klima aldaketak gero eta gehiago eragiten digula hirietan, neguak leunagoak eta udak luzeagoak dira. Klima larrialdi honetan, ba, uste dut nik lan egiten dudan arloan ezinbestekoa dela gai hau aintzat hartzea. Klima aldaketaren aurkako borrokan, birgailanean oinarritutako arkitekturaren alde egiten dut lan, daukagun ondare eraiki aprobetxatuz, eta paisajista bezala, ba, era ezberdinetako proiektuetan parte hartuz, hiri berdeago, jasangarriago eta osasuntsuago bat sortzen lagunduz, elementu eta sistema naturalak integratuz. Ba, nire etorkizunerako nahia da, gizarteak gero eta gehiago baloratzea naturarekin harremanetan bizitzaren onurak, elementu naturalak ba, gure hirietan, kaleetan edota etxeetan integratzea eta elkar errespetuz bizitzea. Klima aldaketaren aurkako borroka, hiriak diseinatzen ere egiten dugu Vitoria Gasteizen.